Handitzen doa hotxadarra, berpiztuz bere koloreak, hain da ederra, hain da bizia. Ekaitza ostean ageri eta pozez bete zituen tristura. Odeiak ezabatu zeru lauzoan. Nekea esperantza bilakatu zen, hotxadar txikia ageriaz. Elikatu zuen zoriona, elikatu esperantza. Eran desestatu zituen, denbora oparitako arantzak. Eta orain nari begira negargura ezin eutxita. Zoriontsu sentitzen naiz konten araia. Orain nari begira iribarra ezin eutxita. Osorik sentitzen naiz hemen nonai. Zerua beltzen bada albait, haren zain izango naiz. Besoak zabaldu eta ura bezarkatzeko irrikitan. Beti izango baita nire hotxadar handi txikia. Argian eta zeruan, zaintzen ari zai, lona oenean. Zatozte berri jauean. Gozo ametxetan, iagian guztien gozo Espainetan. Bueno, vale. Unibertsoak sortu zuen lura. Lura sortu zuen ura. Ura sortu zuen zura. Zura sortu zuen hostoak. Hostoak sortu zuen haizea. Haizea firin paran, handik ona eta gure olerkia
Zenbat izar zer urdinean, zenbat letra liburuetan, zenbat minutu ote ditu mundu zahar honek infinitu. Zenbat marko izuri zira, sufrimenduaren ontzitik, zenbat musu banatu dira, maitasunaren kutsatik, infinitu. Baina infinitu zenbat daizu, malkoak urtanta bihurtzen direnean, minutuak letra eta izarrak musu. Infinitu zenbat den orduan jakingo duzu. zenbat denboran egon diren hemen bertan, zenbat histori entzunta ikusi duten hor azken mendetan.
gazteak galtzen, gazteak hiltzen, alperrik diren gerretan. Maitaleak ibili dira, pozik-pozik bai gauetan, gorputzatxegin ez da begira, goxo bihar amun goizetan. Eta gaur zuen bertso taulerkiz, seguru nago benetan, irrifartxo bat marraztu dela, atzeko arrizarretan. Eskerrik asko etortze agatik eta urren urtera arte, hemen berriro egongo gara. Eskerrik asko.